Bueno, ba, egunon, eskerrik asko etortzea gaitik. Bildu udaltaldearen ustez, udala da ostaleritza bezalako gai batean, batzuen eta besteen interesak ordezkatzeaz arduratu behar dena. Eta helburua argia izanik, bateragarriak bilakatzea azken finean, bai deskantzurako eta bai aizialdirako eskubideak. Ezinbestekoa da beraz, hiriarentzat horren garrantzitsua den ostalaritza bezalako sektore ekonomiko bizilagunen deskantzurako eskubidearen arteko, ingurugiroaren zaintzaren arteko eta espazio publikoaren arteko oreka bat esartzea. Oreka hau bermatua izateko ezinbestekoa da egoeraren diagnostiko bat edukitzea. Batez ere azken urteotan aizialdi ereduan ematen ari diren aldaketak kontutan hartzen baditugu. Alde batetik, tabaku legearen ondorioz sortzen diren pertsona kontzentrazioak tabernen kanpoaldean. Kalean kokaturiko terrazen gorakada edo eguneko tabernen ugaritzea zonalde batzuetan. 2010. Urtean ordenantza honek izan zituen aldaketen ondorioz. Diagnosi horretan egungo egoera ausnartzeaz gain, gure hirian dugun aizialdi eredua aztertu beharko luke, eta eredu honek sektore ezberdinetan dituen ondorioak, dendariak, hiritarrak, bizilagunak. Errealitatearen ezagutzatik eta inplikatutako eragileen parte hartzearekin soilik egin daitezke guztien eskubideak, hau da, deskantzurako eta aizialdirako bermatuko dituzten proposamen berriak. Baina, udalak ordenantza hau diagnostiko hau izan gabe burutu du eta eragileen iritzia dokumentua aurkeztu aurretik kontutan izan gabe. Beste behin ere, arazoa errotik landu beharrean eta konponbide integral bat adostu beharrean, esparru ezberdineko neurriak barnebilduko lituzkeenak, ostalaritzakoak, ingurugirokoak, espazio publikoak, zuloak estaltzen ibili da proposamen hauekin. Hau da inzuzen ere gure udal taldetik egiten diogun kritikarik nagusiena. Zintzoki uste bai dugu, EAJak aurkeztu duen ostalaritza ordenantza proposamen berri honek ez dituela egun dauden arazo ezberdinak konponduko. Hori dela eta apirileko udalbatzari begira gure taldeak aizialdiaren zarata mapa osatzea proposatuko dugu. Modu honetan jakin dezagun behingoz, zein den mota honetako jarduerek bizilagunei sortzen dieten kaltea. Mapa hau osatuta gero, ekintza plan bat osatzea litzateke urrengo pausua, babez bereziko guneak ezarriz. Maparen bitartez, bizilagunen osasunerako kaltegarriak izan daitezkeen sarata mailak gainditzen diren eremuetan. Norabide honetan zehaztu daitezke bildu daltaldeak egin dituen proposamenak. Gure iritziz, eremu batzuetan ostalaritza kontzentrazio handia dagoen bitartean, beste eremu batzuetan oraindik eta gehiago bultzatu behar dira jarduera hauek. Baina, egun dagoen kontzentrazioa ez areagotzeko, neurriak hartu behar direla uste dugu. Arazo asko sortzen baitituzte. Zehazki aurkeztu ditugun emendakinetan esaten da, gure lehendabiziko proposamena da, bertan bera geratzea, bigarren taldeari dagokionean lizentzia berrien tramitazio guztiak. Aizialdiaren zarata mapa osatu bitartean. Babes akustikoko eremu berezietan. Babes akustikoko eremu berezi hauek behin-behineko izaera izango dute. Aizialdi zarata mapa osatu bitartean. Dekretu bater bidez zehaztuko direnak. Kalearen morfologia eta ostalaritza jarduaren lokalen portzentaia kontutan izan da. Lizentzia motari dagokionean, gure bigarren proposamenak esaten du, ezingo dela lehengo taldetik bigarren taldera igaro, aizialdiko sarata maparen bitartez, babes akustikoko eremu bereziak zeintzuk diren zehaztu arte. Hirugarren proposamenean, hiriko zonalde zehatzetan ostalaritza jarduera berriak ezartzea debekatuko da. Eremu horiek babes akustikoko eremu bereziak izendatzen direnean. Aizialdiko sarata maparen bitartez. Babes akustikoko eremu berezietan ez da aplikatuko egungo ordenantzeko 7. Artikuluak distantziei dagokionean esaten duena, baizik eta ekintza planak esango duena.
Eta laugarren proposamena, gaiaren inguruan bizilagunek alik eta informazio handiena izan desaten, ostalaritza jarduera guztietako fatxadetan edo ateetan, kaletik errestasunez ikusi daitezkeen bereizgarriak ezarriko dira. Bertan jardueraren lizentzia zenbakia eta taberna honek bete beharreko ordutegiak argi ikusiko delarik. Hauek dira gure taldeak egiten dituen proposamenak. Gaur egun aurkeztu zaigun ordenantza proposamen hau ez dugu uste lehen esan bezala egun dauden arazoak konponduko dituenik. Esaten genuen bezala, deskantzurako eskubidea bermatzeaz gain, gure taldeak uste du kalitatezko ostalaritza bultzatu beharra dagoela. Eguneroko errealitatean oinarrituta egongo den ostalaritza eredua. Eta ez, turismoaren baitan esartzen diren espektatibetan. Azken finean, ostalaritzaren sostengu nagusia eguneroko bezeroak direla uste dugu. Eta horien arabera hartu behar dira, bai orain eta bai aurrera begira, neurri ezberdinak. Eskerrik asko.